Online ligatzea. Gero eta ohikoagoa da, ezta? Imaginatu norbait ezagutzen duzula sareen bitartez. Lagunak egiten zarete eta pentsatzen duzu. Aiba, ze pertsona jatorra, eta gainera nire adina dauka. Ez dauka ezer txarrik. Gainera bere perfileko argazkiak superpolitiak dira. Mugikorraren zenbakia eskatzen dizu, eta handik gutxira zutaz maite mindu dela esaten dizu. Eta bisitan joateko eskatzen dizu. Wow, aurrez aurre ezagutzeko aukera. Benetan zaitu gustuko. Zuk familiari ez diozu ezer kontatzen. Baina galdera bat, zergatik ez? Ez badauka ezer txarrik? Azken orduan lagunei esatera bakitzen duzu. Haiek esaten dizute, ei tio, benetan, seguru zaude? Ez da perfektu egia izateko? Eta zu, bai zera, exageratuak, zu konbentzituta zaude. Eta bihar da elkar ezagutzeko eguna. Baina lagunek zure etxekoekin hitz egin dute. Eta dena kontatu diete. Gara izarrapatu zaituzte, ze bere perfila ikertzen aritu dira eta badirudi perfila faltsua zela. Hasieran lagunekin moskeatu bazara ere, konturatu zara lagunek zu babesteagatik egin dutela. Eta hoiexek dira benetako lagunak, aurrez aurre ditugunak.